Suizidioak gizabanako batek hartzen duen erabaki oso pertsonala dela esan du Imanol Kerejeta Donostia Ospitaleko psikiatria zerbitzuko arduradunak. Faktore asko daude atzean, hortaz ezin dugu etxegabetzen eta suizidioaren artean lotura zuzenik egin. Desauzioa izan da, azkenekoa, nola esaten da, pastelako ginda. Desesperazioa da suizidioaren eragilena barmena, itxaropen ezak bultzatzen ditu bere buruaz beste egitera, horregatik bestelako aukerak badaude dela erakutsi behar du gizarteak. Beti egongo dira baliabide sozialak edo sanitarioak mintzat atea jotzeko eta laguntzaren jasotzeko bidea irikitzeko. Gizarteak mezu baikorra bidali behar du baita hedabideok ere, informazioa eman bai, baina alarmismoa eta sentsazionalismoa alde batera utzita. Azaltzia ze zentzugabeko portaera bada, ze ondorioak dakartzen, jendea esaten du, hau egiten dut amaitzen da, ez da amaitzen. Horazten dira problema gero eta sakonagoak. Orduan jendeak ez daki, momentu honetan desesperatuta dago, burua ez daukargia eta pesatzen duen, bueno, kentzen ezen mendikan eta, bueno, ja, nigabe biziko dira hobeto ez. Posible. Suizidioak ez du ezer konpontzen bizia dagoen bitartean, itxaropena ez da galdu behar. Sortzen den amorrazioa eta serrea bihurtu behar da energia baikor baten, eta ne ustez hor, elkartasunaren bidez lortuko dugu, ne ustez hemendik ateratzea. Egoera txarrak pasa ditugu, ez dakit hau bezain txarra izan direnak, baina ateako geha, herria bezala eta personak bezala, ziur.